Gaur, ideien sorkuntzako azken saioa izan da. Lezoko parte hartzaileen beharrak lantzen jarraitu dugu. Nabaritzen dugu harremanek geroz eta pisu handiagoa dutela, eta horregatik gaur, pertsona bakoitzak eraman ditu bere taperrean 3 bertute. Bueno, pues, a ver, maite jarri dizkiten gauza ona. Naturaltasuna, mendut, entzule ona, eta apala. Nijua, estarra gizin inda. Me llevo la capacidad de escuchar mi sonrisa y que soy muy dinámica y mucho divertida. Orgullo pixka bat baikorra naizela ikusteko, naiz eta neroenek ez hori sentitu.